Zein da bideo tutorial honen helburua? Ikusiko dugu nola lan egin behar dugu irudiakin, nola txikitu, nola egokitu fitxategi baten sartu baino lehen. Horrela, fitxategi hau ez da izango oso handia, behar den baino handiago ez da izango. Askotan fitxategi batekin lan egiten degunean eta irudi bat sartu nahi degunean, irudia lortu dugun bezala sartzen dugu, bai argazki kamera batetik edo baita beste iturri batzuetatik. Horrela egiten dugu. Hemen gaude OpenOffice Writerren software askea eta debalde jaitsi dezakezuena. Txertatu fitxategitik, hemen disko gorrean bilatzen dugu behar dugun fitxategia, eta hemen irudi hau. Oso handi da adibidez irudi hau, eta gero egiten duguna da, hemen, horrela juten geha jolasten behar dugun tamaina lortu arte. Gero gordetzen dugu dokumentua eta listo. Hau ez da era egokiena irudiak sartzeko fitxategi baten. Honekin argazkia asko okupatzen nahi da fitxategi honetan. Behar den, baina askoz gehiago. Ikusiko dugu nola lanin behar dugun eta nola tratatu behar ditugun argazkiak. Fitxategi honekin lan egingo dugu. Ikusiko dugu fitxategi hau nola txikitu barnean dauden irudi batzuk egokituz. 10 diapositiba dazka, irudi batzuk bai dazka, eta bere tamaina originala 45 mega dira. 45 mega nahiko tamaina da, eta honek ez dazka horren beste irudi. Ziurrenik batzuk gaizki ongoia sartuta. Jun beharko gineke diapositiba bakoitzean behiratzen irudi bakoitza. Hasiko da mendik, hau irudi bada, eskumako botoia eta jatorrizko tamaina. Ikusten dugunez oso handi da sartuta irudi hau. Ziurrenik argazki kameratik hartu zen eta zuzenian hemen sartu. Zein behar dugu konpontzeko hau? Desegiten dugu. 4 balore eduki behar ditugu kontuan. Eskumako botoia, posizioa eta tamaina, eta balore hauek apuntatu behar ditugu nunbaiten, gero erabiliko bai ditugu. X, zabalera eta altuera. Gero erabiliko ditugu. Oin berriro ateratzen dugu jatorrizko tamaina argazkia eta kopiatzen dugu. GIMP-ekin, GIMP da software askeko irudi editatzaile bat, honekin lan ingo. Fitxategia sortu eta arbeletik kopiatuta dakaguna hemen agertuko da irudi gisa. Eta oin, egin behar duguna da irudia eskalatu irudia. Lehen geneuzkan baloriak zentimetroetan agertzen zian, eta hemen dakagu aukera milimetroetan ikusteko. Beraz, zabalera balora hauek sartu behar ditugu hemen. Zabalera, 67,2, eta jasuzenian haue bai ondo jartzen da. Eskalatutzen dugu, eta ze txiki ez baina ez harritu hemen dago, zoom bezala bada jarrita, eta horrela izango litzake behar dugun irudia. Fitxategia, gordetzen dugu fitxategi hau, nunbaiten, adibidez 2.jpg, eguneko kalidadeekin, eta oin fitxategira junbargia, hau argazki hori kendu, txertatu irudia fitxategitik, oin gorde dugun fitxategi argazki hartu, eta hemen dakagu. Gauza falta da, posizioan eta tamainan beste balore batzuk geneuzkan, ziala X eta Y baloreak, hauek ikutu behar ditugu. Eta 224. Ados, eta hemen dauiak kokatuta ondo, eta gaina oin ematen badiogu jatorrizko tamaina, bera da jatorrizko tamaina, hemen behar duguna dakagu. Gorde honela, pixka txikituta,
eta azten da dokumentua gordetzen. Oin ikusiko hau, irudi bat ikututa zenbatean geratu da fitxategi hori. Bukatzen duenean izten du dokumentua, eta hemen, behira hau jatorrizkoa, hau oin dakaguna. 7 megatan txikitu dugu fitxategia. Eta bukatzeko esan dezakegu pixka jolastu dugula gehiago, irudi gehiago ikutu ditugula, oin ez dugu, bideotutorialan ez dugu egingo, ez dela denbora luzia emango luke, eta azkenian lortu dugula fitxategi hori 5 megatan ustea. Honek abantaila besterik ez daka, azkenian badakigu, ez? Gero eta txikiagoa fitxategia, gero eta hobeto lan ingo berakin, eta gaina sarian baldin badago, errezago ekartzeko, eta korronpitzeko bai aukera gitxiago.